Elkartu garen jendean, garrantziaren zantzu da, gizartea dauelako, hainbat guzurren pentsura, bukatzea gura dugu, zugaz dagoan zentsura, urak joan daitezela, barriro bere lekura. Gehiegizko bihurtu da, bi urteko urte mugan, indarra joan daiala, sartu zaituen lekura. Ez dugu jarraitu behar, ikusle batzun modura, galdu egiten dalako, ondo zaintzen ez tanura. Ai, Europako batasun, Espainiako estatu, eman nahi ez duenari, ezin zaio ezer eskatu. Naiz eta itxurak egin, gauzargiak baieztatu, zergatik ezingo dugu, haien lotxa aireztatu. Baina kazetari duinak, beko mila estratu, gaur hemen batu garenez, hainbeste herritar nazkatu, aldarrikapena ez da, komplikatu eta abstraktu, Mozalak kanpora eta Pavel González askatu. Arratsaldeon eta eskerrik asko gertutu zarien guztioi antolakuntzaren izaian Gernika Mebel Lekukok plataforma deitutako manifestazioetara, prentsa askatasuna Pablo askatu lemapen egin duguna. Eskerrik asko Koldo Gezura eta Ibai Amila bertsolariei eta baita Asier Zugadi kantautorari ekitaldinetan parte hartzeagatik. Eta baita ere, hemen ikusten duzuen moduan, barruti eta barrutialdeko guraso talde batek sustatuta, Pabloren seme-alabak direzenen eskolako komunitateko hainbat jende baita ere aktibatu dubilako eta hona baita etorri direlako eta eskertzeko da baita ere ikustea horrako sentsibilitate eta empatia bat hartzen dugula denak. Aldi berean badakiguen bereziki, Elantxobetar eta batez Nabarriztar herritar ugari badauzela eta zentzu horretan baitere badakigu Pablo inoz bakarrik itxiko ez deurila eta ez deurilea oinaten itxi eta zentzu horretan baitere bat egiten dugu eta jakinarazten dotzuegu Nabarnizko udalak ditute eta torren domekan eguerdiko orduetan Nabarnizeko plazan ingo dan elkarteratze eta mobilizazioetarako baitere deialdia luzatzen dugula eta bat egiten dugula baitere horregaz eta seguramente zoritzarrez holako gehiago baitere beharko duguz, baina Pablo askatu arte horrelako dinamikari eutsi beharko dutzegu eta guzti aldetik eta Gernikatik eta Nabarniztik dagokion lekutik parrolaka eta gehiago inbarko dugu zela.
Prentsa askatasuna Pablo askatu. Gaur, 2 urte betetzen dira Pablo Gonzalezen atxiloketatik. Ahotsa altxatu nahi dugu elantxobetar nabarnistar kastellaren gatibutza salatzeko eta berehalako askatasuna aldarrikatzeko. Ez da kazetari bakarra gatazka gunetan atxilatu eta espetxeratua izan dela. Gaur egun, 10 kazetari daude. Pablo bezala, hainbat herrialdetan preso. Pablori 8 aldiz luzatu diote espetxealdia denbora honetan guztian. Epaiketerik gabe, oztopo juridikoz beteriko prozeduran, isolaturik eta etxetik urrun. Honen aurrean, zera adierazi nahi dugu. Pabloren berehalako askatzea exijitzen dugu. Bere egoeragatik eskaturik, Euskal Herrian bere urkoekin egotea ezinbestekoa baita. Prentsa askatasunaren aurkako erasoa da. Gatazka gunetan sarri ibilitakoa da Pablo González. Eta horrelako testuinguruetan gertatzen dena informatzeko eskubidea du, eta gu informatuak izateko eskubidea dugu. Ulertezina da urte 2 hauetan guztietan bistakoa. Elkartasuna adierazten diogu Pablori, bere senide eta hurbilekoei eta herrikidei. Beste herrialde batetako esarpen judizialpean gatibu egotea muturreko egoera bat da, eta oinarrizko eskubideak urratzen ari zaizkie. Free Pablo González hainbat kazetarik abiatutako kanpainarekin bat egin izan dugu aurretik, tartean Euskal Herriko kaseta ugariren langileak daudelarik. Eskaera batekin, argitu desatela gertutakoa eta berehala utz desaten aske. Azken egun eta asteetan, kazetaritza konprometitutik ahots ezberdinak entzun dira Euskal Herrian. Poztekoa da, begirada kritiko horiek hain baliotsua den langintzatik. Jakin badakigu, gure herrian, askatasunez informatzea sarri arriskutsua dela boterearentzat, eta errepresioaren jopuntu bihur daitekeela. Horregaitik diogu, prentsa askatasuna oinarrizko eskubidea izanik defendatu beharra dagoela, eta beraz, Pablo defendatzea dagokigula ere. Azkenik, kritika zorrotza plazaratu nahi dugu Europar Batasunak eta Espainiar Gobernu Zentralak orkestan hiri diren utzikeriagaitik. Besteak beste, Poloniari albietzen ari dietelako oinarrizko eskubideen karta ez betetzea, nahiz eta dokumentori lotesle izan Europar Batasunako herrialde guztientzat. Pablo, askatu! Manifestazio honegaz emaitzeko, Oiana Goirienak perro batzuk luztuko eskuz, eta gure partetik eskerrik asko guztioi gertutatzeagatik, eta Pablo askatu arte jarraitu beharko dugu lanean. Arratsaldeon edo gabondan hori, ez dakizu eze unkigarri edan hainbeste jente hemen alkartute ikustie, dagoen egualdiz azkanera. Arpei esaunek, etxekuk, familikuk, lagunek, eta arpei barriz epe bai, Pabel esautu ben barik onarte torri zarienok beran eskubiden alde, borrokatzera guaz batera. Eskerrek asko bizotzez, dan hori, gure familiesen partez, nire partez, lagunen partez, beran babestaldien partez, eta Pabelen partez bebai. Penie, penaitzela, berak hau ezin ikustie. Zer esango nik, oinarte esan ez dotenik. Zer esan, daueneko ez dakizuenik. Ez da izango esan ez togulako. Ezingo esan ez garbi jau, ez ozen hau, ez zarri jau. Jente asko galdetuten do, zelan zauzie, zelan dau bera, Pabel, bizitzako urte 2 lapurtutxo ezenin. Eldulekurik barik, fetxarik barik, hau noiz amaitzuko dan jakin barik. Bueno, ni dakatez beran berbak, ez tiz atzokuk, kartia arañeon jasona ben, baina abendun 11an bidali ban berak, pasaudiz hilebi tepiku, pasaudiz gabonak. Beran zenik ikusi ez dotzu zen gabonak, zorizon du bezin izen zuzenak. Beran berbak irakurriko dute zuzenien. Estoy a años luz de vosotros y de la realidad en la que estáis. Para mí no existe mundo más allá del bloque de prisión en el que estoy y del que no he salido desde comienzos de julio. No existen los derechos humanos, ni la Unión Europea, ni nada de nada. Solo existen 2 recuentos al día, un registro al menos, luces cada hora, esposas por detrás para todo, guardias
y la penosa existencia de esta tierra basada en la envidia, odio y cobardía. Yo no pido ningún trato especial, simplemente que se dejen de sus mierdas y falsedades estirando tiempo, que esto no tiene justificación alguna. Eskerrik asko danori eta Pavel askatu!